Arratsaldeon, eta ongitorriak denak Estela Sindikatuak antolatutako lekualdatze lehiaketa autonomikoaren inguruko hitzaldi informatibo honetara. Bera Angela da, eta ni Maitane, eta gu izango gara hitzaldi hau emango dugun pertsonak. Hasi aurretik, zehaztapen txiki batzu funtzionamenduaren inguruan, batetik, sartzerakoan denok ikusi duzu sartzen zaretela soinurik gabe, eta printzipioz baduzu aukera hori aldatzeko, osea, soinua jartzeko aukera, baina nahiago dugu zarantzaren bat edo baldin baduzue, txataren bitartez egiten baldin baduzue. Txata begiratuko dugu pixka bat gainetik hitzaldian zehar, eta galderak hasiera batean utziko ditugu hitzaldiaren bukaerarako. Hartuko ditugu orduan banan-banan, eta ze izan daiteke, bagian galderaren bat egote eta gero pixka eta aurrerago guk izatea horren erantzuna jarrita ja PowerPointean, aurkezpenean, eta hola. Orduan, printzipioz, begiratuko ditugu denak hitzaldia bukatzean. Gero aipatzea ere, hitzaldi hau grabatzen ari dela, eta zuek denok jakiteko, eta bihar edo etzi igoko dugu Esteilas Sindikatuko web horrira. Esteilas.eus da, badazpada, baten batek ez bazekien. Eta gero, dudaren bat edo zarantzaren bat geldituko balitz argitu gabe, telefonoz ere jakin oraindik epea, badudela egun batzuk oraindik parte hartzeko, eta telefonoz kontaktatu dezakezuela gurekin egoitzara deituta edo korreo bat bidalita. Eta iazken kontutxoa, Telegram kontu bat ere badugula, Esteilas Nafarroa izenekoa, eta hortara sartzeko, ez dela ezinbesteko afiliatua izatea, eta interesa izan ez gero, hori irekia dela, eta animatzen zaituztegu difusio kanal horretan, horren parte jarraitzera. Hitzaldiari dagokionez, aipatzea, hitzaldiak izango dituela 3 atal. Lehenengo hasiko gara zati teorikoago batekin, azalduko dugun zertan datzen lekualdatze lehiaketa, ze pertsonek duten parte hartzea, ze motatako plazak har daitezken, eta holako zehaztapenak emango ditugu. Gero sartuko gara ja zati atal praktikoagoan, eta hor ikusiko dugu aplikazioaren erabilera nola egin, merituen aurkezpena nola egin, eta bukaeran ja irekiko dugu, ohiko galderen, gehien errepikatzen diren galdera erantzun batzuk botako ditugu. Eta horrela hori izango da, hitzaldi honek segituko duen egitura. Eta hasiko gara? Hori da. Bueno, esan dugu bezala, modu orokor batean, jakitea zer den lekualdatze lehiaketa, bada funtzionarioek daukagun modua edo destino definitibo bat lortzeko, edo eskola batetik bestera mugitzeko, ben destino definitiboa dugula. Urtero izaten den prozedura da, eta aurten tokatzen da erkidego mailako autonomikoa, zeren txandakatzen dira erkidego mailakoak eta estatalak. Aurten horrelakoa da, eta horrek esan nahi du, ez dagoela intzinetasun, uste dut pasatu nahi zela, ez dagoela intzinetasun beharrik, gero azalduko dut. Eta lehenengo eta behin lehenengo destinoa esan nahi du, lehenengo destino behin betikoa Nafarroan lortu behar da, beti, bale? Zuk gainditu zenituen oposaketen espezialitate eta hizkuntza horretan, hori ezinbestekoa da. Orduan, deialdia zabalik dago urriaren 28-tik, azaroaren 17 arte, oraindik astebete geratzen da, esan bezala hori Nafarro mailakoa da, Nafarroko ikastetxe guztietara parte hartu daiteke, eta lehen esan bezala ez du antzinetasun eskakizunik. Hau da, iaz ere lanpostu edo destino batera joan bat zinen, destino definitiboa bat lortu bat zenuen, aurten ere parte hartu halko zenuke. Nahiz eta iaz destino definitiboa lortu. Beste estatala denean, 2 urteko antzinatasuna eskatzen da. Hor daukazu zein den ebazpena, eta hor dago, orain komentatuko dugun guztia, egia esan. Datak, pixkat gainetik, orain gaude sartuta urri azaroan prozedura guztia, baina urrian ja argitaratu ziren behin-behineko plantillak. Hau da, ikastetxeetan dauden plaza bakanteak kutsak eta ze plazak daude ere beteta, ez? Pixkat ikusteko argazki hori, ikusiko dugu ez dela argazki fijo, baina ongi datorkigu. Eta orain, lehiaketan sartuta gaude, eta abendu inguruan agertuko dira behin betiko plantillak. Hau da, plantilla horiek oraindik eta errealagoak izango dira. Jakinda beti ere, gauza aldakorra izan daitekela, baina hori pixka eta aurrerago azalduko dizuegu.
Eta ikusten duzuen bezala, otsailean dago oso momentu importantea, zeren hor argitaratzen da partaideen zerrenda. Eta jaso dituzten, edo bakoitzari esleitu zaizkion meritoak, edo eman zaion puntuazioa. Hau oso garrantzitsua da, zeren batzuetan hankasartzeak daude, eta hor bai gomendatzen dizuegu, lupaz, eta oso ongi ikustea ze puntuazio eman dizueten, bale? 10 egun baitaude erreklamazioak egiteko, eta askotan hankasartzeak egoten direlako. Eta gero martxoan beste momentu oso garrantzitsua behin-behineko destinoak esleitzen dituztelako. Behin-behinekoak dira, baina hor daude 5 eguneko tartea daukazu ez esateko uko egiteko prozedurari. Prozedurari uko egiten ez badiozu, aurrera joango zara, eta gero maiatzan behin betiko destinoak esleitzen direnean hor ja ezin diozu uko egin, bale? Esleipen horri ezin zaio uko egin. Orduan oso kontutan hartu, behin-behineko horri baietz, eta oso ongi pentsatu, zeren prozedura osoari egiten zaio uko, bale? Uste dut gero aurrera xeago hori pixkat gehiago zehaztuko dugula. A ber. Horrela. Zure txanda. Bai, parte hartzeak. Parte hartu dezakeen jendea da bimuntza honditan sailkatzen da. Alde batetik daude derrigorrezko parte hartzea duten pertsonak eta bestetik borondatezko parte hartzea dutenak. Derrigorrezko parte hartzea duten horren multzoan daude praktikaldian daudenak, hau da, oposizioa orain gainditu dutenak, edo agian iazko oposizioa gainditu zutenak, baina atzeratu dutenak praktikaldia. Behin-behineko destinoa dutenak, eta gero izan daitezke beste kasuistika batzu, baina hemen normalean jende gutxi egoten da. Hemen daude, plazaren supresioa eskatu dutenak, edo eszentzia behartua dutenak, atzerrian egondakoak, eta zerbitzu berezietan daudenak behin-behineko destinoarekin. Beste blokean, borondatezko parte hartzea duten horien artean, daude behin betiko destinoa dutenak eta beste kasuistika berezi batzuetan daudenak. Zerbitzu inkizunetan, zerbitzu berezietan edo eszentzia berezian daudenak, borondatezko eszentzia bukatu zaienak, eginkizun gabetzeko disiplinaz, santzioren bat edo izan dutenak, baina orain ja bueltatzeko moduan direnak, eta behin betiko betetzen zuten plaza edo lanpostua gordetzeko eskubidea galdu duten pertsonak. Hauek aurreko kasuistikan bezala, nahiko, ez dira pertsona asko izaten. Derrigorrezko parte hartzea dutenen artean, bi multzo handi bereizten ditugu. Alde batetik daude, behin-behineko destinoa duten pertsonak, pertsona hauek urtero parte hartu behar dute derrigorrez, lehenengo destino, behin betiko destinoa lortu arte. Normalean, segun ze espezialitatekoa zaren, prozesu hau azkarra da, eta agian lehenengo urtean ja lortzen duzu behin betiko destinoa, baina badaude espezialitate batzuk, urteak ematen dituztenak, hor lehenengo behin betiko destinoa lortu arte, eta bitarte horretan urtero derrigorrez parte hartu behar dute. Eta beste bloke handian ditugu praktikaldian dauden pertsonak. Hauek duten berezitasunetako bat da, ezin dutela merezimendurik aurkeztu. Eta zerrendan joango dira ordenatuta, oposizio lehiaketaren ordenaren, azken nota horren ordenaren arabera. Eta horren arabera parte hartuko dute lekualdatze lehiaketan. Behin-behineko destinoa duten horiek, bai aurkeztuko dituzte merituak, baina praktikaldian daudenek ez. Praktikaldian dauden nauen artean, badago salbuespen bat, eta da, posible da egotea norbait, aurreko ikasturtean, 24-25 ikasturtetik praktikaldia atzeratu dutenak. Horiek, aukera zuten iazko lekualdatze lehiaketan parte hartzeko. Kasu hortan, parte hartu zuten, eta behin betiko destinoa lortu ez baldin bazuten, oraingoan derrigorrezko parte hartzea izango dute. Aldiz, praktikaldia atzeratua dute, aurten ari dira praktikaldia egiten, baina iazko lekualdatze lehiaketan lortu baldin bazuten behin betiko destinoa, aurten ezingo dute parte hartu. Oso jende gutxi izango da ere kasuistika horretan dagoena, baina garrantzitsua da bereiztea bi kasuistika horiek praktikaldia atzeratu duten pertsonen artean. Behin-behineko destinoarekin daudenak eta praktikaldia atzeratu zutenak eta behin betiko destinoari lortu ez dutenak oraindik, hauek merituak aurkeztu behar dituzte. Praktikaldian dauden gainontzekoak, ez hori izango da
ezberdintasun handiena. Eta ze plazak markatu behar dituzte pertsona hauek? Oposizioa gainditu zuten, espezialitate eta hizkuntzan dauden lanpostu guztiak. Guztiak derrigorrezkoa markatzea derrigorrezkoa da? Bueno, ez baditzuzu markatzen ez da ezer gertatzen, baina jakin ofizioz esleitu aldizkizuetela. Orduan, gomendioa da, bai markatzea denak, zeren beti izango duzu arrazoiren bat, esateko nahiago duzula A beren aurretik. Orduan, jakin da, bestela derrigorrez esleitzeko aukera dagoela, ofizioz esleitzeko aukera dagoela, gomendioa da markatzea denak. Derrigorrezkoa parte hartzea duten pertsonek ezin diote prozesuari uko egin. Lehen Angelak aipatu du momentu batean. Aukera zegoela uko egiteko, pertsona hauek ezin dute uko egin. Ta tokatzen zaiena onartu behar dute. Gustatu edo ez. Eta gero, ple pertsonekin, ple perfila dutenekin, aipatu, berezitasun bezala, pleak diren hoiek, ple plazetara, Batzutan egiten du. Bai, aldatu da. Ple plazak aukeratu behar dituzte. Eta aldiz, estatu mailako langileak ple ez direnak ezin dituzte ple plazak hartu. Derrigorrezko parte hartzeko egoeran daudenak. Gauza bat esan nahi nuen, zelen behi bat izan dut goizean, pertsona batek esaten zian, nola jakin dezaket ze ikastetxe dauden ere espezialitate eta hizkuntzan. Horretarako oso ongi dator plantilla. Argitaratzea dituzten plantilla horretan, hor ikusiko duzu estrukturalki ez, zeren esaten zian, eskepete, eskola honetan ez dago. Bueno, pues horrela jakingo duzu ze plazak dauden eskola bakoitzean, ikastetxe bakoitzean. Hori da. Gero begiratuko ditugu dena den plantillak. Onartuko du. Ai, ez konturatu. Urrengo. Borondatezko parte hartzea duten pertsonak. Hauek dira ja, aldez aurretik, pertsona guztiek aldez aurretik lortu dute ja behin betiko destino bat. Orduan haiekia badute, haien behin betiko destinoa. Eta hauek bai, uko egin dezakete, horretxe aipatu duguna besteek ez, hauek bai, eta hemen barruan ze azpimuntzoak edo aurkitzen ditugu. Alde batetik ditugu maisu maestrak, hauek parte hartu dezakete oposizioa gainditutako espezialitate horretan, horretako plazetara, eta aparte, aurretik habilitazioa eskatu baldin badute, beste espezialitateren badutelako, edo imaginatu aurrezkuntza egin duzu, eta aurrezkuntzarekin ere habilitazioa eska dezakezu lehen hezkuntzarako. Habilitazio hori eskatu baldin baduzu, eta habilitazioa eska daiteke urte osoan zehar irekita dagoen prozedura bat da, eta ebazten dute 4 hilabetetik behin. Orduan, orain arteko ebazpenetakoren batean onartu badute zure eskaera, habilitazio hori izango duzu, eta aukera izango duzu eskatzeko, espezialitate horretako plazak ere eskatzeko. Naiz da ez izan, oposizioa gainditu zenuen espezialitatea. Hezkuntza hartainetan, pertsona hauek, soilik marka ditzakete, oposizioa gainditutako espezialitateko plazak. Ez bada, lortu dutela aurrerago beste espezialitateren bat. Baina hori beste prozesua. Beste prozedura bat da, maisu maestren kidegoarekin zer ikusirik ez duena, hezkuntza hartainetan da korapilatxoagoa da, oposizio txiki bat egitea. Eta... Esan behar nuen, hor jartzen dola DBH eta LH da lanbide heziketa, bale? Zer beti, doituta gauden HH, LH ikustera batzuk, bakarrik hori argitu. Eta baditugu beste kasuistika gehiago ere borondatezko parte hartzean, batetik PTak direnak maisu maestraen kidegokoak, hauek derrigorrezko bigarren hezkuntzako ikastetxe institutoetako lanpostuak eska ditzakete baina borondatez, hau da, ezin zaio PT bati esleitu horrelako plaza bat derrigorrez, ezin diote esleitu, eta gero daude ple funtzionarioak. Ple funtzionarioak dira atzerriko hizkuntza eskakizuna duten funtzionarioak, Nafarroan duela urte gutxi sortutako kidego berria, eta hauek dituzte baldintza berezi batzuk, muga batzuk dituzte parte hartzerakoan, bai leku aldatze lehiaketan, bai gainontzeko edozein lanpostu hartzeko momentuan. Pertsona hauek mugatuta dute haien parte hartzea Nafarroara, orduan bakarrik parte har dezakete Nafarroko leku aldatze lehiaketa denean, estatala denean ezin dute parte hartu. Eta soilik
har ditzakete perfila duten lanpostuak. Aurten, egin dute, pixka bat araua aldatu dute, zeren pertsona hauek mugatuta zeuden, perfileko, hau da, inglesa, frantsesa edo alemaneko lanpostu bat hartzera, baina aurten araudi bat atera zuten, eta orduan gelditu dira espezialitate batzuk, inglesez ematen zirenak adibidez, hemendik aurrera ja ez dira emango inglesez. Orduan pertsona hauekin gatazka bat dute departamentuan, konponbide bat eman behar diote, eta momentuz, jarri duten partxea edo izan da, funtzionarioa den pertsona bat, aldez aurretik behin betiko destinoa lortu badu beti ere, bere plaza baldin badago minus batean, supresioan, eta gero azalduko dugu zer den supresioa, baina plantillan agertzen bada bere plaza minus batean, parte hartu dezake perfili gabeko plaza bat hartzeko. Baina bakarrik kasuistika horretan. Bestela, mugatuta dute haien parte hartzea plaza horietara. Eta hori, helen aipatu duguna, behin betiko destinoa duten, jaldez aurretik behin betiko destino bat lortu duten pertsonek, uko egin diezaiokete prozesuari, jakin ez diozula uko egiten plaza horri, esleitu dizuten plaza horri, baizik eta prozesu osoari, eta erabakitzen baduzu prozesuarekin aurrera segitzea, orduan mugituko zara, seguruenik, mugituko zara beste ikastetxe batera, eta orduan galduko dituzu ikastetxeko antzinatasunari dagozkion puntuak. Bareman, eta bueno, atal hori importantea da, puntu nahiko txopilatzen direlako. Eta parte hartzarekin bukatzeko, zehaztapen batzuk eman nahi ditugu, aurten horrela, modu zehatzagoan atera delako deialdian, lanbide heziketaren inguruan, helduen irakaskuntza, eta orain ikusiko ditugu batzuk. Lanbide heziketan, jakingo duzue, badagoela kidego bat, desagertzear dagoena, dela 591, eta orduan pertsona hauek, parte hartzeko beharra izan dezakete, lekualdatze lehiaketan, baina haien kidegoa desagertzear dago, eta orduan, galderak daude, nola markatu behar dituzten plazak, eta hola, nola egin behar duten plazen aukerak eta hau? Markatu behar dituzte, eskabidean, markatu behar dut, aukeratzen dutenean plaza bat, plaza hori zein kidegokoa den markatu behar dute. Ez haien kidegoa zein den. Hau da, 591 ez dute inon markatuko, eta markatu beharko dute 590, bigarren hezkuntzakoa baldin bada, edo 598 baldin bada lanbide heziketako sektore berezietako irakasle espezialisten kidegokoa. Zepes gertatzen da, ere, baldin bazara, bigarren hezkuntzako irakasle kidegoan integratutako funtzionarioa baldin bazara, eta aldi berean, sektore berezietako espezialitate batean titulazioa baldin baduzu eta parte hartu nahi baduzu. Berdin, parte hartzeko eskaeran markatu beharko duzu plaza hori zein kidegotan dagoen. Ez zein kidegotik parte hartzen duzu, baizik eta zein kidegotan sartua dagoen plaza hori. Bi zehaztapen horiek, berdin funtzionatzen du bi kasuistiketan, baina argizateko. Entzumen eta hizkuntza plazekin, jakin, hori, hemen ezberdintzen da pixka bat, behin-behineko destinoa duten funtzionarioek, ikastetxeko AL plaza arruntak eskatzera behartuta daude, eta hauek bakarrik. Eta ez badituzte markatzen, ofizioz esleitu daitezke. Orduan, lehen emandako gomendio bera, zerrendatu eta jarri urrenkeran zuen interesen araberako urrenkeran ze bestela jakin esleitzen aldizkizuetela ofizioz. Eta AL plazak borondatezko eremuetan markatu nahi izan ez gero, zehaztu behar da eskualdea, bai herrian, bai zentroan. Bestela markatzen badugu bakarrik herrian, eskualdea eta zentroan ez, emango dute gaizki egindako eskaera bezala, tramitatuko dute. Gero, ikaslei laguntzeko plazak direnak, lehen ziren gutxiengoak, minorias, kulturales edo izenekoak. Aldatu dute. Orain aldatu dute izendatzeko modua, orduan, hemen eskualdeko destina duten plazak dira eta borondatezkoak dira. Hauek ez dizkigute inoiz ofizioz esleituko.
Baina eskaera egin nahi badut interesatzen zaidalako, zehaztu behar da, aurreko kasuan bezala, eskualdea, bai herrian, bai ikastetxean. Eta parte hartu nahi badut, bai eskatuko didatela lehen hezkuntzako habilitazioa izatea. Eta azkenik ja, helduen hezkuntzako programako plazen inguruan, zehaztu hauetako plaza batzuk dutela destinoa ikastetxean eta beste batzuk eskualdean. Eta denak dira borondatezkoak. Markatzeko modua da espezialitatearen kodearekin, eta hori ikastetxeko plazak baldin badira, zehaztu behar da herria eta zentroa, baina eskualdeko plazak baldin badira, zehaztu behar da eskualdea, bai herrian, bai zentroan. Zehaztapen hau guztiak ere badaude deialdian, bale, jarrita. Baina pixkat plazaren ezaugarrien arabera, markatu behar da modu batera edo bestera, eta oso zorrotzak dira horrekin, zer bestela ez dute emango ontzat, ez dute onartuko, izango da egin izan ez bazenu bezala eskaera hori. Eta orain, beste gauza bat esplikatuko dugu, egia esan, saiatuko naiz oso gainetik esplikatzen, zeren bere CPA itxita dago, baina behintzat jakin dezazuen zer diren plaza gutxituak edo zer diren minus batean agertzen diren plazak. Hori bai delako oso galdera ohikoa, interesatzen zait plaza bat, baina minus bat jartzen du eta zer esan nahi duen. Nork eska dezake bere plaza suprimitzea edo ezabatzea, zeren minus batean plaza bat badago eta ni eskola edo ikastetxe horretan banago lanean, eska daiteke plaza horren supresioa. Horretarako behin betiko destinoa izan behar duzu, eta beti ere borondatez egiten den zerbait da. Inork ez zaituzu suprimituko, zuk erabakiko duzu hori egitea. Eta ikastetxe horretan dauden espezialitate horretako irakasle guztiek haien plaza gutxitzeko eskubidea izango dute. Plazak ez direlako nominalak, ez dira pertsona batenak. Orduan, eskola horretan baldin badago PT plaza bat minus batean, hor bi pertsona egongo balira PT moduan, biek eska lezakete. Lehentasuna nork izango luke, maisu maistren kasuan ikastetxean denbora gehien daramanak dauka lehentasuna, eta irakaskuntza ertainetan lehenengo kidegoan zepa denbora daramazun ematen du lehentasuna, eta gero ja ikastetxean, berdinketa egongo balitz. Eta ze eskubideak duen pertsona batek supresioa eskatzen badu. Lehenengo eta behin derrigorrezkoa da plazaren supresioa eskatzea. Esan dugu, ez da derrigorrezkoa, ez da behartuta, eta ze eskubideak ditut. Daukazu lehentasun eskubidea, derecho preferente, esaten da gazteleraz, lehentasun eskubidea. Eta normatibak eskatzen du, edo ikastetxeko lehentasun eskubidea, edo herri eta edo eskualdeko lehentasun eskubidea erabiltzea. Erabili behar duzu. Hau, gehienok, naiz eta gure plaza suprimitu, naiz eta ontaz ezer ez jakintzazuela, denok parte hartzen dugunean lekualdatze lehiaketan, eta honek sortzen du beti pixkat, ezakite, urduritasun pixkat pasatzen garelako pantai horretatik. Jartzen du, erabiliko duzu lehentasun eskubidea? Jakin dezazuela, lehentasun eskubide hori soilik erabiliko dutela plaza minus batean duten horiek eta suprimitu behar dutenek, osea, lasai egon. Ez daizu honekin gehiago luzatuko, izan nahi nuen, arrisku batzuk dituela plaza bat suprimintzeak, Zuk eskatzen duzun momentuan pasatzen zara behin-behineko langile izatera, eta esan dugu suprimitzeko behin-betiko izan behar zarela. Orduan, piztinara salto bat ematea bezalakoa da. Lehentasun eskubideren bat erabili ondoren, ez badizute behin-betiko beste plaza bat esleitzen, geratzen zara behin-behineko egoeran. Horregatik, salto hori oso ongi neurtu behar da. Ea uran piztinan ura dagoen edo ez. Ez baduzu gainera, supresio egiterakoan, hor, aplikatibo horretan, markatzen inongo eskubiderik, plaza bat esleitzen aldizute ofizioz, orduan kontuz. Así que hemen laburpena da, garrantzitsua, zu pentsatzen ari bazara minus batean duzu dagoelako plaza bat zure ikastetxean eta agian suprimituko duzula, hitz egin zazu hezkuntza departamentuarekin eta berena da zure kasua zehatza aztertzea, kasuz kasu. Eta azkenik, zer gertatzen bada nire plaza minus batean badago, baina nik ez dut supresio hori eskatzen? Lehen esan bezala egia esan ez da zure plaza, lasai egon, baina zer gertatzen da zure eskolan baldin badago minus batean plaza bat? Lehenengo eta behin, ez ade behartuta leku aldatzean parte hartzera, ez duzu suprimitu, zu menos batean ikusten duzu zure ikastetxean plaza bat. Zu ez zaude behartuta leku aldatzean parte hartzera. Parte hartuko duzu, nahi baduzu.
Gero zuzendaritzak apirila maiatza inguru horretan eskaini behar dizu plaza bat zure ikastetxean egoteko, bale? Zure espezialitate eta hezkuntzarekin bat datorrena. Orduan, agian gutxitu da karga lektiboa eta ez dituzu beteko ordu guztiak, baina agian gero laguntza ordu batzuk izango dituzu, bueno, zuzendaritzak plan bat edo plaza bat eskainiko dizu eta zuk onartu dezakezu edo ez. Eta onartzen ez baduzu, hor daukazu ATPF-era joateko aukera beste guztien aurretik, lehentasunez, bale? Bakarrik eskola, bai, lehentasunez joango zarete, bakarrik osasun egoerengatik daudenen atzetik joango zinateke. Eta hori da pixka bat, gutxi gora bera, gutxiagotzeko dauden plazen asuntoa. Pasatu da epea, beraz, hau ja hurrengo urterako. Bale, orain enteratu zaretenak. Hori da. Plantillak lehen aipatu duguna. Bale, badago dokumentu bat, plantillak izenekoa, eta hori dago lekualdatze lehiaketako orrialdean bertan, konsultatu dezakezue, eta hor ematen digute informazioa ikastetxez ikastetxe, zein den ikastetxe horren egoera pixka bat, espezialitateka. Hau gertu ditugu bi adibide, bada Hortalen Hezkuntzako ikastetxean, dosillakoa, kasu honetan, eta gero hartu dugu Burlatako Askatasuna Institutoko adibidea ere bai. Orduan, hasiko gara aztertzen Andosillako adibidea, ezkerraldean dagoena. Ikastetxe hau, bueno, plantilletan informazioa zutabeka ematen digute, lehenengo zutabean markatuta dago ze espezialitateri buruzko informazioa ematen zaigun, gero zein den hizkuntza, eta hemendik aurrerako 6 zutabe hauetan ematen dizkigute zehaztapenak espezialitate eta hizkuntzak horretako plazen inguruan. Eta 6 zutabe hauek binaka antolatuta daude. Adibidez, hartuko dugu, hasiko naiz bigarrenarekin arruntagoa delako. Hemen kasu honetan dugu, bigarren hilaran haurrezkuntza, hizkuntza erderaz, eta hemen hurrengo biak hartuko ditut, biak batera zergatik hemen goian jartzen du. Plantilla. Hau da, bi zutabe hauetan esango digute plantillan zenbat plaza dauden, kasu honetan haurrezkuntzakoak. Estrukturalak. Hori da. Ikastetxean egon daitezke plaza gehiago, baina interinoek betetzen ditu. Hori da, gero ikusiko duzu ikastetxe horretan errealitatea, egunerokotasuneko errealitatea dela, askoz irakasle gehiago daudela, baina hauek dira egiturazkoak diren lanpostuak, lekualdatze lehiaketara ateratzen direnak, besteak dira ja interinoentzat ateratzen direnak. Hartzen baditugu lehenengo biak, plantillan, lehenengo zutabeak esaten digu, lanpostu arruntak. Lanpostu arruntak dira ikastetxean bertan ordu guztiak ematen dituena. Bigarrenean, ibiltariak zehazten dira. Orduan, haurrezkuntza erderaz, ditugu plantillan 2 plaza arruntak. Ibiltariak 0. Hurrengo bi zutabetan esaten digute plaza horiek ea dauden beteak edo ez, eta berdin zehaztapen bere egiten dute, ea diren lanpostu arruntak edo ibiltariak. Kasu honetan aurretik esan digute 2 plaza zeudela arruntak zirenak, orduan hemen ere esaten digute beteak daude 2 eta dira arruntak. Ibiltariak 0. Eta azkeneko bi zutabetan ea hoietatik zenbat dauden utxik. Kasu honetan ikusi dugu aurretik esan digutela 2 plaza zeuden, 2ak zeuden beteak, hemen logikoa den bezala jartzen du 0. 0 arruntak, 0 ibiltariak. Begiratzen badugu 3. hilara, hemen dugu haurrezkuntza erderaz, eta gero hemen dago profila, I. I honek esaten digu eskakizuna dela lanpostu honetara, lanpostu hau eskatu izateko ezinbestean ingleseko titulazioa izan behar dudala. Ez baldin badut ongi parte hartu dezaket plaza horretara, eta ez badut ezin dut plaza hori hartu. Hemen adibidez esaten digutena da, plantillan daude 2, arruntak dira 2ak ere, ez dago ibiltaririk, beteak 1. Azken bietan, utxik 1. Vale? Guazen lehenengo hilarara, gorputz heziketa, erderaz, ez du profilik, eta hemen, plantillan, arruntak 0, parentesien artean, gehi 1. Ibiltariak 0. Gehi 1 honek, esaten diguna da, plantillan berez, egon beharko lirateke 0.
baina momenturen batean, aurretik igual ikasle gehiago zeuden ikastetxe horretan, eta baloratu zuten beharra zegoela eta plantillan zegoen pertsona bat. Hor badago, andosilan orduan, gorputz heziketakoa, erderakoa den pertsona bat, bere behin betiko destinoa duena han, eta dago pertsona bat horregatik jartzen du gehi bat, gainetik bezala. Errealitatean ez dago pertsona bat egoteko beharrik ikastetxe horretan. Baina, momentu honetan badago pertsona bat destinoa duenan. Horregatik hemen dago gehi bat hau, nolabait gainetik dagoelako, eta hemen, azken aurreko zutabean, ikus dezakegu hutsik minus bat jartzen duela. Minus hau duten kasuetan, hau da lehen Angelak aipatu duena, pertsona hauek dira eska dezaketenak supresioa. Minusean dago, lehen esan dudan arrazoi berarengatik. Momentu honetan dago pertsona bat gainetik. Orduan, hutsik eske ez da zero dagoela, dago gainetik, gehiago. Egon barzena baino gehiago dute. Horregatik pertsona hauek dute aukera parte hartzeko beste bide horretatik. Pasatzen bagara, jakin, minusean dagoen plaza bat, ez dizuetela inoiz esleituko. Ze departamentuaren nahia da plaza hori desagertzea. Interpretatu dute haiek ez dagoela beharrik, plaza hori plantillan egoteko, orduan hori desagerrarazi nahi dute. Nahi dute plantillatik kendu. Orduan lanpostu hori ez dute inoiz esleituko. Eta ez dupena merezi markatzea. Hori da. Pasatzen bagara... Baina zeroan daudenak aldiz, hau ere, osoikoa da, zeroan daudenak bai eska daitezke. Bai, hurrengo lerroan edukazio infantil gaztelera, nahiz eta esan hutsik 0 plaza daudela, markatu behar duzu. Markatu behar duzu, behin-behinekoa bazara eta zentro guztiak markatu behar dira, hori ere, zeren gero dezakizu, esplikatuko dugu, baina mugitu liteke. Beteta daukaten bioietako bat mugitu ziteken eta geratu hutsik. Bai, plantillek ematen digute informazioa momentu zehatz batekoa. Normalen izaten da urri aldera egindako argazki bat. Orduan, plantillak momentu honetan esaten diguna da Andosilan aurrezkuntzan daude 2 plaza okupatuta. Baina nik ezin dut jakin 2 plaza horietako batean dagoen pertsonak edo biek parte hartuko duten. Horiek parte hartzen badute lekualdatze lehiaketan eskatzen badute beste toki batera mugitzea, sortuko daia hutsune bat. Orduan, nahiz eta ikusi 0 daudela hutsik, hori libre, markatu. Interesatzen bat zaizue, markatu. Eta beste kontu bat, hemen adibidez zeuden 2, plantillan, ez duzue interesatzen bat zaizue plaza hau, ez duzue plaza hau markatu behar 2 aldiz. Edo 5 baldin badaude, ez duzue 5 aldiz markatu behar eskaeran, aplikazioan. Behin markatzarekin, nahikoa da, zezuke egitezu eskaera aurrezkuntza erderaz, nahi dut. Ez duzu egin behar hori 5 aldiz edo agertzen diren aldi guztiak. Pasatzen bagara bigarren hezkuntzako plantillara, hau pixkat ezberdin egituratua dago, baina ematen digun informazioa berdina da. Bigarren hezkuntzakoen kasuan, lehenengo 3 zutabek erreferentzia egiten diete erderako espezialitateei eta hurrengo 3 euskerakoei. Kasu honetan, Burlatako ikastetxea euskerakoa denez, Burlatako institutoa, Askatasun institutoa euskerakoa denez, erderako zutabeak ikusten dugu denak daudela 0an. Euskerakoan, adibidez lehenengoa, filosofia, plantillan daude 2 plaza, horietatik okupatuta zen badaude, 1. Bakantes, hutsik, orduan zenbat gelditzen dira, 1. Hurrengoa, latin, plantillan 1, okupatuta 1, hutsik, 0. Hauekin berdin, bigarren hezkuntzan berdin, markatu bakarrik, adibidez, lengua castellana literatura, 5 daude, okupatuta 4, libre 1, ez duzue markatu behar 5 aldiz, behin bakarri markatu. Eta hori, nik uste zehaztapenak, plantillen ingurukoak hau. Lehen esan duguna, ematen diguten informazioa da momentu zehatz bateko datuak dira, baina jendeak parte hartu dezake, mugitu egin dezake eskaera beste toki batera joateko, are gehiago, egin dezaket eskaera nire egoera baldin bada, badudala aldez aurretik, behin betiko destinoa, parte hartu dezaket, agian esleituko diate zerbait eta beste nire atzetik dagoen beste pertsona bati zerbait esleitu, nik uko egin dezaket eta orduan beste pertsona horrena ere mugituko litzateke. Orduan, da
ezin dugu kontrolatu, ezin dugu euneko eunean jakin zer den emango digutena. Domino efektua sortzen dena handia da. Orduan, plantillek azkenan ematen digute informazioa, baina pixka bat erlatibizatu behar dugu. Jakin ere, abendu urtarrialdean aterako direla plantilla, behin betiko plantillak. Baina, bueno, parte hartzea hori baino lehenago bukatuko denez, itxuan izango da eskaera. Eta kontuan izan badaudela plaza batzuk derrigorrez, ofizioz, ezin dizkigutenak esleitu. Hauek zehaztuta daude deialdiko 5. eranskinean. Baina, bueno, modu orokorrean dira, maisu maistren kidegoan, dira lanpostu bereziak, ezin dizkigutenak ofizioz esleitu, helduen irakaskuntza, gutxiengo kulturalak eta zonaldeko entzumena eta hizkuntza, justo lehen aipatu ditugunak. DBH lehenengo eta 2. mailetako lanpostuak, eta petekoak DBH osoan direnak. Lanpostu ibiltaria baldin bada, ez da ere, ezin digute ofizioz eman, berdin kartzelako lanpostuekin, eta atzerriko hizkuntzako edo eskakizunen bat, baldin badu plaza horrek, ez da ere, ezin digute ofizioz esleitu. 2. hezkuntzan eta lanbide heziketan, derrigorrezko espezialitate edo profila duten plazak ezin dizkigute derrigorrez eskaini, atzerriko hezkuntzako profila duten espezialitateak ez da ere, eta, hau importantea da, ambitoak ez da ere. Ambitoak markatu daitezke borondatez, baina ez dizkigute inoiz ofizioz esleituko, derrigorrez. Oso ongi, orain ja joango gara esan dizuegun alderdi praktiko horretara, ikusiko dugu pixkat aplikazioa nola den, bale? Hemen kaptura bat egin dizuegu, baina sartuko gara ikusteko nolakoa den, bai? Hor zuzenean klikatut, dena den jakin dezazuen hezkuntza departamentua idazten baduzue Googleen, agertuko zaizuela hau, eta mugikortasun leku aldaketak ditugula hemen. Egia da, ez hau ikusten duguna, lehen nahi gabe klikatut. Hau da ikusten duguna, hezkuntza departamentua klikatzen badugu, eta hemen informazioan sartuta, badago laneko informazioa, hori da. Eta hemen dago, mugikortasun eta leku aldaketak, hemen aurkitzen duzue, bai, bi aldiz ireki dudala uste dut, itxiko dut hemendik. Ordan, hau da aurkitzen dugun aplikatiboa, bai. Hemen aurkituko dugu oinarrizko informazioa, aurkeztu beharreko agiriak, hemen galdera eta erantzunak daudela, esango nuke, ohiko galdera eta erantzunak. Araudian da, egia da. Bai, hemen esplikatzen du nola den parte hartzea gainetik, eta hemen araudian ohiko galderak. Ongi daude, bale? Informazio hori hona da, itxiko dut hau pixkat laburragoa ikusteko. Bale, hau ere itxiko dut, araudianena. Eta orduan hemen daukagu tramitazioa. Sartuko naiz atal honetan, ez da? Bai, ikusi behar nuen, bai, sartuko naiz hemen ja. Bale, orduan, tramitazioan, bi gauza tramitatu behar ditugu. Eta aurten, nobedade bezala, eta lehenengo aldiz, aurreko leku aldatzetan etzen horrela, lehenengo parte hartze eskabidea edo instantzia bidali behar da, gero merezimenduak aurkeztu ahal izateko. Lehen egiten ziren biak paraleloan edo alderantzizko ordenean, orain oso importantea da, hemendik hastea, bale? Orduan, hemen jartzen dugu epean, eta hemen dago parte hartzeko botoia. Bai, eramango gaitu pantaila honetara, hemen oso ongi dago aplikazioaren jarraibideak. Inoiz parte hartu ez baduzu, ez dago batere gaizki. Bada PDF bat, esplikatzen duena, zehazmeazki nola parte hartu. Guk orain laburki azalduko duguna. Eta hemen, dago lausoa, baina hau da importantena, programan sartu. Galdera bat egingo digu orain, baietz esaten diogu, eta, begira, zepen horrekoan gazteleran utzi nuen, edo euskeraz daukat, euskeraz daukat, bale. Bale, eta orduan sartzen gara, eta aurkituko dugu nire kasuan instantzia bat bidali dut, hau dela, bidali dudana, eta badaukat beste bat zirriborro moduan. Bai, biak sortu nituen zuek ikusi alizateko, orduan, epea itxi arte, hau zabalik izango dugu, eta zer? Ez zene klikatzeko berria. Bale, eta klikatuko dut berria, bai. Klikatuko dut berri bat nola sortu, bale? Orduan, lehenengo gauza. Hemen aurkituko dugu egoera ezberdina. Segun baldin bagara behin-behinekoak, behin-betikoak, nire kasuan, nik badaukat behin-betiko destinoa, eta orduan ematen dit aukera ofizioz nota berresteko, edo ez dut berretsi nahi. Bai, hemen dauden ere datu pertsonalak, eta
hemen ja hasi behar gara gauza klikatzen. Orduan, oso ongi dago galdera ikurra hau, hortxe dauzkagun galdera ikurrak, informazio ematen digutelako. Honek adibidez, ikonoi buruzko informazio ematen digu, bai, laburki azalduko dizueguna. Orduan, hizkuntza. Nik parte hartu alizateko, lehenengo eta behin, arkatz honi edo boligrafo honi emanda, aukeratu behar dut, ze hizkuntzatatik parte hartuko dudan. Ni behin betikoa destinoa dudalako. Behin behinekoa izango banintz, aukeratu beharko nuke oposaketa gainditutako espezialitate eta hizkuntza, bale? Baina nire kasuan, zabaltzen zaizkidan ez bi aukerak, ni biak hemen disketearekin gordeko dut hau, eta berri bat egingo dut berriro ere boligrafoa sakatuta, eta aukeratuko dut ere bai, euskera. Hau da, nire bernakulo hizkuntza. Askotan entzuten dugula hitz arraro hori, edo askorentzat arrotza dena behintzat, pues hori da bernakuloa, bale? Gero begira, hemen aurkitzen dugu lehentasunezko eskubidea. Lehen komentatu duguna, hau gehiengok ez dugu ukitu beharrik ere. Bale? Plaza suprimitzeko eskabidea egin badugu, hori ez dugu gehiegi azaldu, zeren dagoeneko pasa zaigu. Aurrekoan egin genuen euskera zitzalde, eta hor bai, pixkat zehaztasun gehiagorekin azaldu genuen parte hau, bale? Baina, bueno, guk hau ez dugu ezer ukituko, eta hemen ja sartzen gara lekualdatzaileaketako eskaerak egitera. Bai? Orduan, boligrafoa sakatuta, ez dut aukeratu espezialitatea. Pues pasatu naiz, konturatu gabe. Abaitu, hemen. Bale, nire espezialitatea ere aukeratu behar dut, bai. Ni kasu honetan, oposaketak baskoentze euskeran egin dituen, baina gero habilitazioak eskatu nituen. Lehen baitanik azaldu duen prozedura horretan, bai. Urtean zabalik dagoena beti, baina 3 izten da. Orduan, hor egin behar da eskaera, eta orduan niri gauza batzuk nik eskatu nuen lehen hezkuntza, orain bai dagoela gaztelera, zona euskalo. Eta adibidez, minorias kulturales eta primaria adultos jartzen didate berez. Nik ez dut eskatu, baina aukera hori badut, bale? Orduan nik adibidez jarriko dut oraingoan lehen hezkuntza. Igual orokorragoa delako eta zuek ikusteko disketeari eman, bestela ez duelako balio. Eta orain bai, orain joan naiteke aukeratzera ikastetxea. Orduan, lehenengo jartzen dugu ordena, zeren batzuentzat, behin-behineko destinoa duzuenok, praktiketan zaudetenok, oso zerrenda luzea jarri behar duzue, bai. Orduan, nik hau zut inoiz esan, baina gomendatzen dizuet beste nonbaiten zerrenda egitea, ez? Hasi hemen, egintzazue, gero programa hau ez da hain arina erabiltzeko ere. Bueno, orduan, aukeratuko dut, pues niretzako Iruña da ezagunena. Pera joan barko naiz, Pamplona. Eta orduan, ikastetxea. Pues autu dezaket hemen, nik nahi dudan ikastetxea, Elorri. Oso importantea, mugitzea barra hau, ikusten duzue, informazio gehiago dagoelako, bale? Orduan, berak berez jarrit edukazion primaria ez ditu dalako jarri aukera gehiago, jarri izan banitu, gertuko zitzaizkidan hemen zerrendan gehiago, baina bakarrak jarri dudanez, pues bakarrik hori. Eta onaino klikatu behar genuen, azkeneko 3 hauek, utzi ditzaket, ez kasunetan ez. Bauda bernakuloa, hau bai, bakarrik azkeneko biak, bai. Bueno, pues nik kasu honetan, Elorri denez, euskera jarriko dute, Elorrin bakarrik euskera dagoelako. Baina jakin dezazuen, programa ez dela horren azkarra. Orduan, nik gerta daiteke hemen esatea gaztelera, eta gerta daiteke berak ez esatea ezer, programak ez esatea ez, baina hori akats bat izango litzateke. Ez litzateke zer pasako, bakarrik ez liratekela esleituko inoiz plaza hori, Osea, horrela egingo banu eta castellano jarri nik ez dakidalako Elorri dela ereduko ikastetxe bat, utziko zidan. Ikusi duguna da programak filtroren bat bai egiten duela, adibidez orain markatu du bakarrik edukazion primariako espezialitatea, eta hori bakarrik ateratzen zitzaion, baina gero uzten dizu markatzen existitzen ez diren plazak. Hori da. Eta plaza bat ez badut ongi markatu, ez didate inoiz ez lehituko. Claro. Nik hemen kontuz horrekin. Jarriko banu gaztelera, pues Elorri ez hitzean tokatuko. Hori da helako existitzen, bale? Hau da, plaza ibiltaria den edo ez? Osea, ibiltaria aukeratzeko preste egongo nintzateken, bale? Orduan, nik esango banu, eske Elorrin dago plaza normala eta badago plaza ibiltaria. Kasu horretan, 2 aldiz jarri beharko nuke Elorri. Bata, plaza ibiltaria eta bestea normala. Nik nahiagoko nuke lehenengo normala jarri eta ez ibiltariarekin hasi, orduan hau utziko dut horrela. Eta hau bai, plaza elebidunak, kasu honetan, nik ez nuke ezer jarriko ez delako profila duen plaza bat. Orduan, aukeraketa guztia eginda, itzuli behar naiz beste aldera eta gordetzeko botoiari eman. Eta horrela geratzen da nire lehenengo aukeraketa. Urrengo aukeraketa egin nahiko banu, hemen eman beharko nioke. Eta horrela joaten zait, zerrenda bat egiten eta hemen zenbakitua geratzen joaten da.
Destino behin-behineko destinoa duzuenok eta oso zerrenda luzea egin behar duzuenok, gerta daiteke 16. nagoenean esatea, eske bigarren hori nahiago dut aldatu. Eta nahiago dut sartu hau, hemen zenbaki aldatzea ere badago, ez? Adibidez, nik orain aukeratuko banu Elorri beharrean Mendigoiti, aukera nuke hemen jartzeko bat Iruñan Mendigoiti, biak daudela Mendillorrin, adibidez, ikusten dudan, berdin du, bestela Amaiur. Amaiur, oso ongi. Eta esatea, eskenik nahiago eta Amaiur lehenengo Elorri baino, orduan hori ja jarrita dago, hizkuntza hautatuko dut ere bai euskera, ez dut ibiltari aukeratuko, ez du profilik, gordeko dut, eta hori automatikoki Amaiur gora joango zaita. Bale? Orduan, aukera hori ematen du. Batzutan lan hau luzea denez, badaukagu aukera ere zirriborroa gordetzeko. Ados, hori oso importantea da. Batez ere, hori lehen esan duguna, derrigorrezko parte hartza duten pertsona horiek, justo posizioa gainditu berri dutenek, ez? Edo markatu behar dituzunean zure espezialitateko 40 plaza, luzea da, eta ordan, jakin aukera hori duzuela, eta gero zirriborroa berreskuratzeko aukera izango duzue, eta markatzen segitu. Bai, esan nizuen lehen ikusten zela, hemen ez dagoen, lehen ikusten zen nik neukala bat dagoeneko zirriborro bat gordea. Hori bai, eskabidea igorri arte, berdin da zenbat zirriborro ditudan, Zirriborroak ez dira kontutan hartzen. Orduan, hor geratzen dira, baina ez dira kontutan hartzen. Eta hori litzateke lehenengo parte hau, lehen esan dugun hori, instantzia edo parte hartzeko eskabidea. Bai, kontutxo bat, imaginatu egin duzuela ja eskaera bat, bidali duzuela, eta handik bi egunetara ez duzu, nik gauzaren bat aldatu nahi dut. Jakin, azken momentura arte baduzuela aukera, eta aplikazioak lehenetxiko du entregatutako azken eskaera horria. Bai. Merezimenduetara joango gara maitan, edo zerbait aztu dugun ikusi nahi nuen, bestela sartzen ari nahi zure alorrean. Uste eta guztia esana genuela, negatzu pasatuko gara. Dokumentazioa eta merituak dira, aurkeztu beharreko beste dokumentuak, lehen Angelak aipatu bezala, hemen klikatuta ikusiko dugu non dagoen entrega egiteko atala, berdin, lekualdatze lehiaketako orrialde ofizialean, hasieran oinarrizko informazioa, tramitazioa, hemen tramitazioan merezimenduak aurkeztea. Hemen, alde batetik badago merezimenduak aurkezteko gida, eta hau importantea da, badaude batez ere argitalpenak modu berezi batean aurkeztu behar dira, eta pixkat zehazten du bakoitza, gero sartuko gara pixka bat gehiago. Eta hemen azpiko botoi honetan merezimenduak aurkeztea. Zuzenen atera aurrearekin. Bai, zeongi. Aurreko departamentuak egiten dokumentu hori ere. Bale. Ez azteko, bai. Bideratuko zaituzte zuzenean orrialde honetara, erderaz bakarri dagoen, ikusten duenez. Bai, euskeraz klikatuta. Euskerakotik sartu gara eta erderakora bidali gaitu, baina, hasiera, beti bezala ja aldez aurretik Horbait sartu nahi dela uste dut. Da txatean badagoela zerbait. Badago ja laburpena idatzita, eta hemen Angela sartu beharko dugu. Esango diogu telematikoki jaso nahi dugula erantzuna, bai. Gure datuak jarri behar ditugu hasieran, eta zuzenean bideratuko gaitu orrialde honetara. Orain arte, aurreko, noizbait, parte hartu baldin baduzue beste lekualdatze lehiaketaren batean, ikusiko zenuten merituak aurkezteko, zegoela Wordeko dokumentu bat zen, eta zuk idatzi behar zenuen zen titulu bakoitza, eta jarri gutxi gora bera iruditzen zitzaizun tokian. Orain, hau, modernizatu dute, garaia. Eta, orduan, hasieran, bada atal bat, baldintzak izen eman dioten, baina hemen dira, eskakizunak diren tituluak, zure Gaztelean requisitos, ez? Hori da, erderaz da requisitos, pixkatarraro bintzait itzulpena. Hemen, euskara dugun posturen bat markatu nahi baduzu, hemen sartu barko zenukete, ega edo euskerako ze bata. Eta, berdin, atzerriko hizkuntzaren bat aurkeztu nahi izango bat zenute, hemen, hasierako puntu honetan,
txertatu behar dira dokumentu horiek. Baina hemen ingleseko titulu adibidez, ingleseko lanpostu batean Hori da. aritu nahi baduzu, delako rekisito edo baldintza bat. Hori da. Gero ikusiko dugu hizkuntzak ere beste toki batean gehitzen direla ez bada plaza hizkuntza. Hori, hemen hasierako honetan dira, hori rekisitoak diren baldintzak betetzeko edo. Eta ja segituan daude merezimenduak. Eta hemen, gero ikusiko dugu merezimenduen atal bakoitzak ze gauzak barne biltzen dituen, ze dokumentuak barne biltzen dituen, eta ze puntuazio dagokio atal horietako bakoitzari. Baina, ikusteagatik pixka bat nola den aplikazio honen funtzionamendua, jakin, lehenengo atala dela antzinatasuna, hau ofizioz emango digute puntuazio hau. Baina, ze antzinatasuna sartzen dute ofizioz? Nafarroako ikastetxe publikoetako antzinatasuna, Nafarroako Hezkuntza Departamentuak duena registratua zure izenarekin. Orduan, baldin badut esperientzia beste erkidegoren batean, beste ikastetxe pribaturen batean, sartzeko modua izango litzateke registro general orokorretik. Registro orokor... elektroniko orokorretik, hori da. Instantzia baten bitartez, sartu beharko duzue hor dokumentazioa. Bigarren atalean daude katedradunen kidegoko puntuazioak edo ematen dira. Eta hauek ere ofizioz emango dizkigute. Bai jakin, bai antzinatasunarena, bai kidegokoa, bai katedradunena eta konsultatu dezakegula, diez antzinatasunarena konsultatu dezakegu gure zerbitzu horrian. Zerbitzu horria dago, ikus dezakegu klikatuta lekualdatze lehiaketako horrian dagoen botoi batean ere, zuzenean, bai, erakutsiko dugu orain onden. Eta importantea da, pixkat kontrastatzea. Zeren posible da, agian zuek, izan duzu esperientzia, bost ikastetxe ezberdinetan, eta bapaten ikusten duzue, falta dela bat, eta bakarrik agertzen zaizuela zerbitzu horrian 4 ikastetxetakoa. Jakin, ez bada horrik zerbitzu horrian agertzen, ez dizuetela kontatuko. Orduan, jarri beharko zinateketeko kasu hortan, zuzendaritza, ikastetxe hortako zuzendaritzarekin harremanetan, eskatu ziurtagiriren bat, eta sartu... Justo hori dut horretaz galdera, eta... Posible da akatsak egotea. Eta bazukan pertsona batek akatsa. Eta nik uste bide zuzenena, hori konpontzeko zuzendaritzarekin baino dela zuzenean zerbitzu elektroniko edo registro elektroniko orokorronetara instantzia bat bidaltzea, ziurtagiri bat jartzen alba duzu... Hori baino ziurtagiria zuzendaritza. Claro, bai, hori da. Eta horrekin nahiko laster bi egunetan gauzak normalean erantzuten dituzte eta konpondu gauza hauekin harin ibiltzen dira. Eta akatsak sortu daitezke. Dena den, imaginatu identifikatzen duzuela akatsen bat, ez duzuela erantzunik eta ja parte hartu zuela, epea bukatu da, jakin gero merezimenduen valorazioarekin aterako dela puntuazio, behin-behineko puntuazio bat, eta horre ere reklamazioa jarraitekela. Orduan, ongi dagoela kontrolatzea, baina ez bada orain, gero ere izango duzuela aukera... Baina instantzia hori sartuko asko zote subsanazioa egiteko aukera ematen dizutelako zuzenean. Orain da momentua gauza hauek ongi ikusteko. Hau nahi baduzu... Hirugarren atalean, merezimendu akademikoak sartu behar dira, eta hemen entregatu behar ditu bakoitzak. Doktoretzak, graduondokoak eta parteko sariak. Pasatuko dut oso gainetik, zeren gero sakonduko dugu. 3.2 atalean goi mailako beste tituloak, 3.2an daude lanbide heziketako titulo ofizialak, eta hola. Laugarren atalean, zuzendaritza karguak eta beste eginkizun batzuk betetzea. Hori da, ofizioz, zuzendariarena ofizioz, baina adibidez, ohiko galdera bat izaten da, tutore izan banaiz, hori ofizioz egongo da edo hori sartu beharko duzue hemen. 4.2an sartu beharko duzue eta ez da ofizioz aterako. Horretarako ere, jarri beharko zarete kontaktuan ikastetxe horiekin, esan zehazteko dokumentu batean, ze datetan ibili zinen ze funtziotan eta zein datetan, eta hor txertatu. Bosgarren atalean, jaitsiko dute, pixkat, daude prestakuntza eta hobekuntzak, eta aurten jarri dute orain arte aukera zenuen konsultatzeko kaparen bitartez, Hezkuntza Departamentuak antolatutako formakuntzak deskargatzeko aukera zegoen, aurten berrikuntza izan da, beste entitate batzuk ere
egindako batzuekin egindako formakuntzak ere jasota daudela. Orduan, begira erakutsiko Bai, dizue dago. hemen, Hortik ere klikatzen hemen, zen, bai, hau da bere irudia, bai. Bai, bale, hemen klikatuta ikusi ahal izango dituzue irakasleen prestakuntzara joan da, ze tituluak agertzen diren Sartu gaitezke nahi baduzu, zuen horrian. Ez dakit. Bale. Bale. Utziko dugu. Bueltatuko naiz momentu batean aplikaziora. Bueno, hori, sartzen dira kompetentzia digitala eta beste batzuk, beste hizkuntza batzuk. 6. puntuan beste merezimendu batzuk, argitalpenak eta hauek bai ezberdin entregatzen dira, kontuz. Sariak eta olakoak. Eta gero badago 6.7 dela pixka bat euskerarekin lotutako ezagutza baloratzeko atala. Meritoekin, azken kontutxo bat sartu aurretik taula horrekin, hemen hori jakin, aurten iaz ere egin zuten, baina departamentuak argitaratu du ja orrialde bat, zeinetan zehaztua dagoen dokumentu bakoitza, ea partaideak aurkeztu behar duen edo hezkuntza departamentuak ja baduen, vale? Eta deitzen da hori parte hartzaileak aurkeztu behar duen dokumentazioa, eta hor dago zehaztua oso ongi. Orduan, lagungarri suertatzen da dokumentu hau, gero, orokorrean dokumentu guztiak eskaneatuta aurkeztu behar dira, artxiboak bereizita, alde guztietatik eskaneatuta eta edukia izendatuta. Eta argitalpenena, lehen aipatu duguna, modu presentzialean aurkeztu behar dira. Departamentura edo registro orokor ofizialetan aurkeztuta. Nafar gobernuko registro ofizial batean. Eta azken kontutxoa da, merezimenduak zuek sartzen zaretenean, iaz aldatu zen merezimenduen inguruko araudi berri bat atera zuten, eta orduan batal bakoitzari ematen zitzaion puntuazioa eta zehaztapenetan aldaketak egon ziren. Aldaketa asko. Nahikotxo, hori da, orduan baremoa posible da duela 2 urtetik hona oso ezberdina izatea pertsona batena. Ze pasatzen da, orduan, orain daudela 3 kasuistika ezberdin partaideen artean egon daitezkela. Ez kezkatu ez dakizue zein kasuistikatan zaudeten zuek, sartzen zaretenean parte hartzeko aplikazioan, Lehen erakutsi dizugun horretan, parte hartzeko instantzia hori, bai. Zuzenean, hasieran jarriko dizu merezimenduen inguruko zure informazioa, eta esango dizu nolabait zein egoeratan zauden, lehenengoan, bigarrenean edo 3. Lehenengo kasuistikan dauden pertsonak dira, iaz lekualdatze lehiaketan parte hartu zuten pertsonak, eta baremoan puntuazioren bat lortu zutenak, bale? Orduan, niri ja meritoen zenbaketa hori egin bazidateniaz, aurten aukera izango dut berresteko puntuazio hori. Hori zen nire egoera, ikusti duguna den, lehen hori zen nire egoera. Eta hortaz aparte, jakin, ofizioz gehituko izkiatela, hortik aurrerako esperientzia, hortik aurrerako formakuntzak, eta aparte, nik baldin badut beste tituloren bat aurkeztu nahi duana, iazko lekualdatze lehiaketan parte hartzeko epea bukatzen zen azaroaren 26-an. Iazko azaroaren 26-tik aurrera lortu baldin badut tituloren bat, aukera izango dut aurkezteko, nahiz eta eman puntuazioa berretsi botoiari. Ze pasatzen da, imaginatu, sartzen naizela eta esaten duela, ez dut berretsi naiz, ez nago konforme iazko puntuazioarekin, eta badut beste zerbait aldatu beharra. Bale, orduan, merezimendu guztiak aurkeztu beharko nituzke. Bigarren kasuistikan daude, aurreko ikasturtean praktikak egin zituzten pertsonak. Pertsona hauek iazko lekualdatzean parte hartu zuten, baina ezin zuten meritorik aurkeztu. Orduan ez dute baremorik. 0tik hasi behar dira. Eta hauek orduan dena sartu behar dute kenduta ofizioz sartzen duena departamentuak. Eta 3. kasuistikan daude, iazko lekualdatze lehiaketan parte hartu ez zutenak, baina aurretik, imaginatu, duela 10 urte parte hartu nuen, lortu nuen destino definitibo bat, eta ordutik ez dut berriro parte hartu. Pertsona horiek, baremo aplikatzeko moduan aldaketak egon direnez, ezin dute berretsi puntuazioa. Soilik berretsi halko dute 6 puntu bat argitalpenak ataleko puntuazioa. Gainontzeko guztia
aurkeztu beharko dute berriro. Aukera izango dute ez berresteko publikazioak ere bai, Hori da. argitalpenak ere. Osea, beti bi aukera ematen dute, zuk esan dezakezu. Eske ez dut ez da 6 puntu bata ere berretsi naiz, zeren ordutik egin ditut ere beste publikazioak eta ez berriro. Ba, orduan kasu hartan dena sartu halko duzu berriz. Vale? Hori da. Eta merezimenduen azalpen honekin, pasako gara, egin dugu olako taula bat, desglosatuta atalez atal, ze azpiatalak barne biltzen dituen atal horietako bakoitzak, eta ze puntuazio lortu dezakedan atal horietako bakoitzen. Bai, nik gomendatzen dizuet etxean egiteko lana kalkulatzeko atal bakoitzean zer uste duzuen emango dizuela departamentuak. Eta gomendatzen dizuet hau, ze horrek emango dizue gero ziurtasuna publikatzen direnean merituak esateko bai, ongi egin dute, eta gainera geratzen bazarete konforme, datorren urtean igual ez duzue dena berriro igo beharko. Beraz, nire ustez importantea dela. Ikusten duzuenen bakarrik dira 6 atal, bale? Ez du horren beste kostatzen. Antzinetasuna bera ere kalkulatzea ez da zaila. Azkenean da gorputzean daramatzazun urteak irakasle bezala, eta urte bakoitzeko 2 puntu dira. Beraz, nik 10 urte badaramatzat lanean, naiz eta interino bezala, 10 urte bider 2. Egia esan, beti dira 10 urte gehi 2 hilabete. Beti dira gehi 2 hilabete, zeren azaroan denez leku aldatzea, 2 hilabete gehiago kontatzen dituzte, bale? Meritu guztiak, bai formakuntza, bai antzinatasuna, izango da, leku aldatze lehiaketan parte hartzeko epea bukatu arte. Hori da. Bai, kasu honetan azaro arte. Katedradun izatea gehiengok ez daukagu, gero daude merezimendu akademikoak, hori ditudan masterrak, titulazioak, hori ere ez da zaila kalkulatzen. Igual hemen honek duda gehiago sortu ditzake. Adibidez, gaur beste kontsulta bat zen, ea 2 gradu izan da kontatuko zizkioten. Nik esaten nion 2 gradu izan da, 2ak aurkezteko, baina ez zizkiotela 2ak puntuatuko. Bata rekisitoa delako, bata da oposaketetan erabilizen nuena aurkeztu alizateko, ez? Aurkeztu alizateko posaketetan rekisito bat zen gradu hori izatea. Orduan, bestea bai puntuatuko dizute, baina karo, 2ak ez badituzu igotzen, nola daki tribunalak 2ak dituzula, ez? Orduan, bueno, pues hauek dira, 6 atal hauek. Pixka bat gehiago, bueno, antzinatasunarena azaldu dut. Hori, esan dizuet, bata dela kidegoan edo, esan dut gorputzean, bueno, kidegoan dudan antzinatasuna, 2 puntu direla urteko, baina gero ere dago ikastetxean antzinatasuna. Hau bakarrik behin betiko plaza dutenentzako. Eta hemen oso puntu mardulak eta onak lortzen dira. Ze lehenengo eta bigarren urtean 4 puntu ematen dizute urte bakoitzeko, baina 3. urtean ja dira 6, eta 4 urte eta hurrengo guztiak 8 puntu dira urteko. Pentsa, 8 puntu gehi beste 2 antzinatasuna, denbora daramana eskola batean 10 puntu jasotzen ditu urtero. Eta hauek dira, puntu potoloak. Pasatu gara zuzenan merezimendu akademikoetara, hemen hori, aipatzea lehen esan duguna. Parte hartzen baduzu eta mugitzen bazarete beste destino batera, ikastetxean antzinatasuna ataleko puntuak direla galduko dituzuen bakarrak. Bai, hoiek bakarrik. Hori da, bai. Bueno, eta ikastetxean behin-behineko gisa bagaude, bai ematen dizkigute 4 puntu urteko, bale? Naiz eta ez izan destino definitiboa, gehitu beharko genioke ere 4 puntu hauek, orduan, bueno. Bada zerbait. Merezimendu akademikoetan zer gutxi esandakoaz aparte, hemen daude masterrak, doktoretzak, eta gero bai importantea bigarren zikloko titulazio bat baldin badugu, hau da, lizentziatura bat, oso importantea da lehen ziklokoa ere entregatzea, 2ak, bai? Berentzat oso importantea jakitea ez zarela sartu lizentziatura horretan por un curso puente, edo ez duzula egin norlako konbalidazio bat, orduan gauza horiek oso ongi entregatu behar dira. Eta hizkuntzak oso importante ere bai, bale? Hemen ingelesa, euskera diren beste horiek hemen ematen dute puntuak, baldin ez badira rekisito. Zu gaztelerako zerrendan bazaude eta euskera baldin baduzu, pues bai emango lizukela hemen. Eta 4. puntuan, Maitanek esan bezala, hemen tutorizateagatiko hauek denoi pixkat nos trae por la calle de la amargura, edo kezkatzek gaitu nola lortu tutore izanagatiko ziurtagiri hauek. Hauek ez dituztelako ofizioz ematen. Eta zein da modu hauek lortzeko? Pues deitu behar duzu, egontzaren zentro guztietara, naiz eta interino izan, eta zuzendariari mesedez eskatu behar diozu ziurtagiri bat egiteko. Ohituta daude,
mundu guztiak noizbait eskatu Bai. behar izan ditugu, orduan, bueno, pues, esaten dizute, ze urtetik, ze urtera egon zinen hor. Eta urte bakoitzeko puntu bat eta erdi. Gehienez, 10 puntu direla, bale? Gauzatxo bat, koordinatzaile izateagatik, zikloan ere ematen dituzte puntuak. Edo mintegi buru, departamentu buru, baina gauza bat esango dizuet, urte berean, bi ziurtagiri ez dizkizute puntuatuko. Bale, orduan, tutore baldin bazara eta koordinatzaile ziklokoa, pues, bietako bakarra emango dizute. Hemen formakuntza, orain igo dutela 9 puntuetara, bederaz 900 orduko formakuntza sartzen da. Daukagu ere kompetentzia digitala lehen ez zegoena, iaz ere sartu zutena. Eta iaztik ere, kontutan hartzen dira Cambridge, Oxford eta olako beste tituluak. Lehen bakarrik hizkuntza eskola ofiziala. Bai, hartzen zuten. Eta orain ere ofizioz, Maitarik esan du lehen, beste erakunde ofizialek emandako titulazioak ere kontutan hartzen dituzte formakuntzarako, bai? Hemen dago 5 puntu bat hori dela mardulena. Eta azkenik, beste merezimenduak. Hemen oso importantea, bueno, hor daude argitalpenak eta berrikuntzako titul edo ziurtagiriak. Askotan ez garelako konturatzen horrelako ziurtagiriak ditugula. Hauek beti ere Maitanek erakutsitako espazioan daude zintzilik, irakaslearen prestakuntza atal horretan, bale? Ez badirazuk modu entitate pribatu batekin, la Camilo Jose Zela edo horrelako entitate batekin egin duzun titulazio bat. Bale, gauza bat esango dizuegu hemen badago baremo sekretu okulto bat, ez dakigu oso ongi zergatik horrela mantentzen duten, eta ez dute bat egiten orduak, ziurtagiri horretako orduak, eta ematen dizkizuten puntuak. Iaz, jakitei baduzue, parte hartze izateagatik ematen zuten 0,25. Ziurtagiri bakoitzeko. Ez zuen inporta 9 ordukoa izan edo 35. Eta koordinatzaile izateagatik, adibidez, eskolaeko koordinatzailea lantalde batean 0,50, bale? Hori izan zen iaz, ez dakigu mantenduko duten, baina ziurrenik bai, horrela izango dela. Eta beste gauza bat ere askotan galdetzen duzuena da, praktiketako tutore izateagatik, hemen ematen dute ere puntuazioa, daude 2 praktiketako tutore mota. Bat da, gradu edo masterreko praktiken tutorea, 0,1 ematen dutela, eta hau agertzen da irakaslearen prestakuntza atal horretan, Maitanek erakutsitako horretan, eta bestea da, oposaketa gainditu duen norbaiten praktiketanko tutorea baldin bazara, lehen ez zizuten puntuazioak ematen eta orain bai, honek 0,20. Hau guztiak sartzen dira sartzen ditu departamentuak, baina ongi begiratu ze batzutan ahaztu egiten zaie. Eta orduan, eskaera registro elektroniko orokorraren bitartez. 6.7. Hau da, pixkat ere zerbait berezia. Zuk, sartu baldin baduzu, ega, rekisito bezala, baldintza bezala, bernakuloko horretan, gero, magikamente, 3 puntu emango dizkizute, ze bata baldin bada, 6.7an. Baina 6.7 hori beti agertzen da modu pixkat xelebrean. Gero ere merezimenduak agertzen direnean, olako izartxo bat edo asterisko bat agertuko da zure izenaren bukaeran hor, eta horrek esan nahi du 3 puntu dituzula hor. Baina gehiketan ez da agertzen, bai? Bueno, pixka bat berezia da. Eta jazta, uste dute hemendik esan behar zen guztia esan dugula. Bai. Eta kasi bukatu dugu. Orain arteko guztia izan da, lekualdatze lehiaketak nola funtzionatzen duen, eta nola lortu ze prozedura segitu behar dudan, plaza bat eskuratzen saiatzeko, baina imaginatu, iritsi da behin betiko esleipena, eta ez didate zer eman. Ze egoeratan geldituko naiz kasu hortan. Udan, egingo da esleipen berezi bat, ATPF izanez ezagutzen dena, eta hau izaten da, ATP interinoentzako ATP masibo horren aurretik egiten da. Honetara joango zarete, hori plaza lortu ez duzuen pertsona guztiak, eta badago urrenkera bat zehaztu aldez aurretik, partaideak nolabait pixkat ordenatzeko. Lehenengo egongo dira, funtzionarioak, behin betiko destinoa dutenak, baina zerbitzu eginkizuna eskatutenak osasun arrazoiengatik. Gero, lankarga ezarengatik desplazatutakoak, hau dira suprimit plazan, minus batean edo duten pertsona horiek. 3. posizioan daude behin-behineko destinoa duten funtzionarioak. 4. kasuistikan aurkitzen ditugu 6 urte baino gutxiagoko seme-alabaren zaintzarengatik eta destinoa baldin badute 50 kilometro baino gehiagora, badute aukera eskatzeko beste zerbitzu eginkizun bat. Eta pertsona horiek hemen doaz, 4. bloke honetan.
Bosgarrenean daude praktikaldia egiten ari diren funtzionariak, seigarrenean behin-behineko destinoarekin jardunera lanera bueltatu direnak, eta azken posizioan daude irakaskuntzako lanpostuetan prestakuntzarako zerbitzu berezietan aritzeko izangaiak. Zan, besterik gabe jakin, batez ere, ATPF bat egongo dela, ATP ohiko ATP masibo horren aurretik, eta aurrenkera hori dela. Eta azken pantailan, ja dugu ohiko gehien errepikatzen diren galdera sorta bat jarri dugu. Ni hasiko naiz. Ni hasi. Ez aldera zingen. Vale. Vale, lehenengo galdera da. Iaz, behin betiko destinoa lortu banuen, aurten parte har dezaket lekualdatze lehiaketan? Bai, esan dugu aurtengo lekualdatze lehiaketa autonomikoa dela, erkidego mailakoa dela, eta honek ez duela antzinatasun eskakizunik. Ordan, interesa duen edo nork parte har dezake. Batzutan bote batekin eta bestetan bestearekin. Ikastetxe batean lanpostu bat baino gehiago baldin badaude espezialitate berean, lantean agertzen den kopuru adina eskaera egin behar ditut? Ja esan dugu ez. Naiz eta bost aldiz agertu lehen hezkuntzan 5 plaza daudela, nik behin bakarrik eskatuko dut ikastetxe horretarako. Jakin daiteke zeintzuk diren dauden plaza errealak? 100% ez dugu inoiz jakinen. Plantillek ematen digute informazioa, baina da momentu zehatzateko informazioa. Eta aipatu duguna, ez dakigu gainontzeko pertsonek zer egingo duten. Parte hartuko duten momentu honetan plaza horietako bat okupatzen ari direnek, eta beste toki batera mugitu, edo geldituko diren, eta ordan sortuko diren plaza berriak, edo ez. Ordan, ezin dugu 100% jakin, ez dugu inoiz jakingo zeintzuk diren plazak 100%. Abenduan txertatuko dituzte jubilazioak ere bai. Baina, bueno, ez da erreala izango oraindik ere. Interino garaiko meritoek puntuatzen dute? Bai, noski. Bai formakuntzak, bai esperientzia, bai tutore izateagatikoak, denak. Hurrengoa. Nola ordenatzen dira laleko partaideak? Esan dugu meritoak aurkeztuko ditugula parte hartzeko, eta bakoitza, gero zerrenda bat, bakoitzak ikusiko du zein den bere puntuazioa, eta meritoen horretan, meritoen dokumentua ateratzen dutenean, ikusi ahal izango dugu zerrenda horren arabera zenbagarren posizioan edo nagoen. Baina jakin gogoratu praktikaldian dauden hoiek ez dutela meritorik aurkeztuko. Ordan hoiek ordenatuta egongo dira oposizio lehiaketako azken nota horren arabera. Ibiltariak diren plazak eskatu behar dira, begira galdera hau daukagu txatean. Eskatu daitezke, baina ez gaude behartutak eskatzeko, naiz eta behin-behineko destinoa izan, eta beraz, esan dugu lehen ikastetxe guztiak zerrendatu behar dira, baina plaza ibiltariak ez gaude behartuta eskatzera. Bakarrik nahiko bagenu, bale? Ofizioz jakin ez izuetela inoiz ez lehituko ibiltaria den plaza bat. Dokumentuak konpultsatu behar dira, ez da beharrezkoa. Bai, eskatzen dena da, digitalizatzen ditugunean, eskaneatzerakoan, zaintzea eta ongi ziurtatzea, ongi ikusten dela informazioa, eta hori bi aldetatik ateratzea egitea eskaneatze hori. Eta mesez eskaneatu kalitatez. Ni behin egon nintzen tribunalean eta batzutan alrebes eta, saiatolik eta beren egiten. Eta behin betiko destinoa izan da, behin-behineko esleipenetan destino berri bat eman didate. Posible da behin betiko esleipenetan beste destino bat ematea? Behin betiko destinoa izan da, behin-behineko esleipenetan destino berri bat eman didate. Behin-behineko esleipenak, bai. Posible da behin betiko esleipenetan beste destino bat ematea? Barkatu ez dut ulertu. Bai, eta hau gertatzen dira gauza xelebreak. Gertatu daiteke inkluso, hau iaz gertatu zitzaigun. Norbaiti ez ziotela ezer eman behin-behineko esleipenetan. 0. Eta disgustu hartu zuen, eta ez zionuko egin prozedurari. Ja ideia egin zuen, geratuko nahi zenen, ze beste erkidego baterako zen eskaera gainera. Geratuko nahi hemen, alokatuko dut pixua, eta behin betikoetan eman zioten postua beste erkidego batean. Orduan, postu zen azkenean, baina hori gerta daiteke. Beraz, behin-behineko esleipenak daudenean ongi pentsatu. Jarraitu nahi dut aurrera edo ez? Eta hau da behin betiko destino dutenentzat, noski.
Jarraituko dut aurrera jarritu dan aukera guztiekin, ze horietako edozein aukera tokatzen alzait. Ordan, bueno, horregatik oso ongi pentsatu zer jartzen duzuen eta Hori zer da, ez. bai. Eta hau guztia zen prestatua genuena gaurko aurkezpenean. Nik orain Badaude... irakurri ditut galdera batzuk, Bai. baten bat igual interesgarria denek Igual, entzuteko baina- modukoa. Batuko dugu eta... Bai, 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 bai. Igual, agorra. badago galderaren bat txatean, egingo duguna badezpada ez luzatzeko, izango da, hitzaldiari bukaera emango diogu, eta interesa duen jendeak edo, nahi baduzue orain ere idatzi galderaren bat, edo zalantzaren bat gelditu bada hor erantzun gabe, idatzi txatean, eta joango gara banan begiratzen txatean zer dagoen, eta momentuan erantzuten, bai. Hori, mila esker konektatzeagatik hitzaldi honetara, eta zorte on. Eta hemen gauden behar duzuenerako, deitzen aldi guzue telefonoz, idatzi maila, eta egun hauetan gabiltza horrekin buru belarri, azkar erantzuten saiatuko gara. Bale?